Bueno, bideo honetan ikusiko dugu zelan ebazten diren, edo zelan ebazten den, adibide moduan, honen moduko sistema bat. Gogoratzen baduzue, klasean esan dut, aurtengo ekuazio sistemak ez dira izango ekuazio linealak. Vale? Ez da pasaren urteko ekuazio ez linealen sistemak polinomioekin bakarri, baizik eta sartuko ditugula, mota guztietako ekuazioak ikusi ditugun guztiak, aldia izan polinomikoak, aldia izan errodunak, aldia izan isa izendatzen daukenak, aldia izan esponentzialak, aldia izan logaritmikoak. Bueno, hemen daukagu adibide bat, esponentzial eta logaritmiko ekuazioekin. Normalian, ekuazio mota desberdinak erabiltzen ditugunean, egingo duguna izango da, trata ekuazio bakoitza bere kontura, lortzeko ataratzen ekuazio polinomiko bat. Azaldukot. Lehenengo ekuazioan daukagu esponentzial bat. Vale? Baina, agertzen diren berreketa guztiak, posible da idaztea berrekizun berdinarekin. Bi izan da berrekizuna. Eta alde bietakoa berreketa bakar batean ipini ahal izango dugu. Eta orduan, berretzaileak berdinduko ditugu eta geratuko da x eta y daukon ekuazio bat. Vale? Jungo naz pausuz pausu. A ber, lau bi ber bi da, ez? Beraz, bi ber bi, ber x-ken bat, zati bi ber y bat, berdin, eta bestaldean dagoena, errobi da bi ber bat biren. Onarte ondo, ez? Vale. Bigarren pausu baten, lehenengo zatian agertzen den hau, zenbakitzailean dagoena, eragiketak egin, eta gero, zatiketa eginez, berreketa bakar batean ipin. Igual bi pasutan egingo dori. Bi ber bidertzen ditugu berritzaile biaz, beraz, bi x-ken bi, zati bi ber y bat, berdin bi ber bat biren. Eta zer geratzen da? Bi ber bi x-ken bi, ken beko batuketa, beraz, kontuz hemen parentesi ipini behar dela, berdin bi ber bat biren. Hemen berretzailean geratzen da bi x-ken i eta ken bi, ken bat, ken iru, beraz, bi x-ken i, ken iru, berdin bat biren. Lortu dugu. Hasierako ekuazio esponentzialetik ataratzea berretzaileekin bakarrik ekuazio polinomiko normal bat. Vale? Gainera ekuazio lineal bat da. Vale. Asunto da, logaritmikoarekin olako zeo zer lortu behar dugu. Bueno, bi logaritmoen batura agertzen denez, biderkaketaren logaritmoa lortuko dugu. X bider y berdin 0. Hemen, aldugu mantendu 0 eta logaritmoaren definizioa aplikatu, edo aldugu ipini 0 dela bataren logaritmo, eta logaritmo bi kendu. Definizioa aplikatzen badugu, geratzen da x bideri berdin 10 ber 0 berdin 10, berdin bat, beraz, x berdin y berdin bat. Beraz, sistema izango da hau. Vale? Sistema honetan, daukagu ekuazio lineal bat eta ekuazio ez lineal bat. Eta bietatik aldugu askatu bai x, bai y. Segun nun bakantzen dugun x edo y, bestean ordezterakoan sortzen dira arazo gehiago edo gutxiago. Eta hemen, saiatu behar da aldanik eta arazo gutxien sortzen. Orduan, zeingo dugu? Goian edo behian bakandu x edo y adibidez. Bietan erreza da. Vale? Goian bakantzen badugu y, adibidez, edo x, hor bat biren agertzen den sortik, ziurazki egongo da zatikiren bat, eta igual pizkat inkomodo izango da. Baina betik askatzen badugu, nahi eta erreza izan, ziur gauz
bakantzerakoan geratzen dara bat zati x edo bat zati y. Hau da, ordezterakoan, ekuazio barrian, izendatzailean agertuko da edo x edo y. Eta hori da, ekuazio problematiko bat gero egiaztapena egin behar izango dugulako. Vale? Bueno, orduan, zengo dugu. Bakandu goian. Vale? Orduan, goiko ekuaziotik bakanduko dugu. Baina lehenengo, izendatzaileari hori bat biren hori, ekuazio osoa bider bi eginez, desagertaraziko dugu. Geratuko da. Lau x, ken bi, ken 6, berdin bat, hau da, lau x, ken bi, berdin zazpi. Eta metik bakanduko dugu edo x edo y. Vale? Adibidez, x. Izango da, zazpi gehi bi i zati lau. Vale? Eta hau, ordeztuko dugu beste ekuazioan. Gero jakiteko nora etorri behar da, ordez kalkulatzera x-a, esartzen dugu kuadrutxo batean, eta dun, zazpi gehi bi i zati lau bideri berdin bat. Eta geratzen den ekuazioa da, zazpi i gehi bi i kuadro berdin lau bestaldera pasata, berdin lau, hau da, bi kuadro gehi zazpi i ken lau berdin 0. Orduan, i kalkulatuko dugu hemen. I berdin, minus zazpi, plus minus, errokarratu, berrogeta behatzi, ken lau AC da gehi hogeta mabi, zati bi bider bi, zati lau. Hau da, minus zazpi, plus minus, larrogeta bat, behatzi, zati lau. Hau da, minus zazpi gehi behatzi bi, zati lau bat biren, eta minus zazpi ken bederatzi, minus amasei, zati lau, minus lau. Bi soluzio ditugu. Bat biren eta minus lau. Zelan i hau ekuazio logaritmiko baten barruan horreztu behar dugun, eta i negatibo izan da, ekuazio horrek ez neukiko zentzurik, i minus lau soluzionek ez du balio. Ordezterakoan pasanaz, logaritmo batean negatibo moten duelako. Ematen delako. Beraz, ez du balio. Eta bat birenekin jarraitzen dugu. Bat biren i bada, x-a, ona etorrita, x berdin, zazpi gehi bi bider bat biren, gehi bat, zati lau, hau da, sortzi zati lau, bi. X-a alde izan bi? Bai, ordezterakoan logaritmoan positibo moten duelako. Beraz, sistema honen soluzio A, soluzio bakarra da x berdin bi, i berdin bat biren. Vale?